Bueno, ama! Zer moz zaude, azteko? Ni guztua, amenik ustea menu, espezial xamarra da, hola, eh, Zeban? A ver, etorri gea gazteako, gazteako set onta, gombidatu gaituzte, zita moro, zita ogun. Ja, zita ziegas, hola alda, hola? Ez da zita ziegas, porque ikusten nahi gea. Da zita zitala. Ja. Zita zitala. Ni gona etorri naiz. Gozik amarratzen, da ez da gehiz. Hori ona, gozik etorri bat zea ona da. Gozik amarratzen, baina ikustik juten gauzek, ez da txilazko gustatzen, baina bueno. Ez, eh? Baina bueno, egual da. Ja. El caso es, eoti egusta zurekin. Hori da, zita, ama eta semen arte. Eta kitxo. Dauzko gomen hainbat janari desberdin, galderak erantzunezkeo, ez erantzunezkeo, janin berko jaunak. Adibidez. Vale. Daukeu, begiak. Ja. Lehenengo, begi batzuk. Bueno. Normalito, ez da? Bai, potasio. Defensa, mentazko be. Si, sí, potasio. Jogurra eta wasabia. Jogurra bueno, naturala. Bueno, la... Es para... Wasabia bakizu zer dan? Wasabia ez dakiz izango. Afrodisiako igual, hola? Obeto. Afrodisiako igual izango. Ei, Iban? Birikak. Unta, de ontan, hola? Birikak, ama. Birikak. Zer moduz dauzko zuzu birikak? Biotza, nik... Ez, birikak. A, birikak ditzen. Pulmon. Pulmoies. O, osondo, nik... Mundial, behiz, terrena, freske dinamika. Osondo. No. Burmuina, zerebrue. Zerebrue, batzutan, gutezaku, gutezaku, batzutan, horre bueno, ditzen da. Baina berdie, mobiu, beste lehirkei erdoitu. Abai, eh? Baina berdie, soltau, sí. Ez erdoitzeko. Matematika asko ez dut ordu. Bai. Gero daukeu, naranjazukua, tabaskoarekin, eta extra hiletxo bator. Asi, bueno, regalo. Bueno, ondo. Bai, tabaskoa bakizu zer dan. Tabasko zer da, la... Zioze... Tabaskoa da gozo. Abai, ebi ez de proba. Edera, bueno, edera. Hori tentatzi jorrek, hori bai, tentatzi. Bai, ez du pikatzen bat. Txiketola, ez tarri xenula, moitzuko. Bai. Eta, ba, bueno, bihotz bat. Bihotza. Bihotz bat, hola, pikatzeko. He? Pikatzeko. Zu bihotzo neko ez. Eta, importante, hamen jauaiana bat. Ba, ikusi dut, hau pizke celebri. Guri, ondartza asko gustatzenakulako, Jaua, bomba. Lehenengo galdera. Prestatze, eh? Aber zezatezun, eh? Eo, nire lehenengo nire tukot. Nik usatxatxik olako galdera batzukola erantzutia, aber. Aber, nipizke morrobosa naiz. Vale. Aber, aukera berdet? Aber ze galdera dit. Bai. Zokorro. Hau erantzuko zu. Zokorro, bai? Zoguru? Bai. Aukerako dizut, bai. Aukerako dizut. Aipini berdizu, zelebrekiba. Ez zuzunez erango. Hau, poliki zengo, bai, ez zuzunango. Ba, guztako zutek. Galdera da. Abai. Eta esplika horretu zein dien. Maialen Iriarte, Ilaski Serrano, Julian Jantzi, Txurru eta Julen Telleria. Ordenatu beraien orrazkera, itxusienetik orrazkera politenera. Zupelu gero. Eixe, erresa, izena itzatxin sartu burun. A ber, te espliko. Maialen Iriarte da gaur egun... Badaki, zein da, bai, unak izan, mucho estilo, me encanta, bai. Bai. Badaki. Ilaski Serrano. Badaki, encanta ikusikon. Ilaski Serrano. Iazki zerrona bagai badaki. Hauza hau guen. Ari, ez da terremestu guen. Erren erraskiri gustatzen. Julian Jantzi. Konkizeko, Julian Jantzi zintzan. Konkizeko, eh. Egun, Alpo Euskal Herria! Ah, ba, Julian Jantzi. Lurrubixo bat, hola. Badaki, tila, bai, bai. No, no me gusta tampoco. Es... Txurru? Txurru rez. Eta Julian Telleria. Julian Telleria, gustatzen zat? Bale. Hombre. Ba, oin, ordenau berde jozu. Poli... Itxusienetik, politienera. Itxusi helena, jo, izenak zaitzu. A ber, letuzu. Hori da, a ber, jo, zi txiki, ba, fundamentu ez, zetela letze. A ber, Maialen Iriarte, Txurru. Maialen Iriarte gustatzen geixena. Bai, eh? Bai. Bale. Gutxine? Gutxine, piniko du Txurru, ala. Txurru. Eta bestie, Txurru, gizajue. Eta bestie, zea. Julen... Ilaskire, etza gustatzen. Ilaskire, biga, minus bi. Biori, zi. Sí. Bale. Eta gero, Julen Jantzi o Giletegeria? Hombre, Jantzien ez zuten gustatzen. Vale. Julen Jantzien desastre. Eta gero Julen. Desastre, bai, Julen. Orduen, gutxi zena, Txurru, Ilaski, Ilaski izan di Julen. Julen Jantzi, Julen eta Maialen Iriarte. Vale. Vale, Ala. Jasta, venga. Oizu, zukin bat. Maialen Iriarte autentike da, hombre. Bueno, bazpare Txurru izatu zaxo zu, porque asarroengo. Txurru! Ez que, zure estilu inaz badixen ez zago gustatzen. Bueno. Ez, leheno bai baina oinez. Oinzo de... Oso ilun. Salseo. Un poquito de luz, Txurru? Ya lo siento. Ala. Caldera. Ala. Es, oin zuk hartu horrezu caldera. A ver, baina, antuko berdi jut. Sin gafas no veo. Es que da calibri amabi. Es que no veo, sin gafas, es pequeñito. Pequeñito. Es que se ha da, delicao xamarra da, baina bueno. Compromiso de que pisquet, vale. Baina bueno. Venga, elegido. Nervioso caldera. Orichi, orichi. Birikak. Venga, birikak. Gugea precipita batzuk. Venga. Tui Melody, Paula
ala Aitana, nor du talentu gutxiago? Señores y señores. Ei, Iván. Anda, un poco comprometido, eh? Es que bixoko zu berdine die. Nik belexera, apartako nuke zein. Bai, eh? Bai. Zu diferentziazik ez zuzetan eta nahi da Paula. Zimei, bat guapio da esti baina. A ver, apoi? Nire etxa bat arpizagalo eta me gusta mucho bat. Zein da guapio. Ez da, izenak ez ditut. Ez, eh? Izenak ez ditut zaitzen da horrentza. Ez que talentu hori nik esango nuke zein den guapio bestia baino. Nik, la que tiene talentu esan berde. Arpizabala. Talentu esan berde. Nei gustatzen, talentu esateu. Talentu ez, zein edoke gutxiago. Iban, lexan zemango iso zua. Talentu gutxiago. Talentu gutxiago nahi duzan badak izu. Se bat da mas de grabar bideuek eta bestia da mas de editar. Ja. Esangoet, talentu... Gutxiago. Behar gaitzen maldi ma, behar ikusik zu. Ja, niko nizte... Ez dakei, porque ez dakei zautzen. Bale, esango, talentu gutxiago daukela... Uf! Aitanak. Ala, venga. Bai, jazta, esan dut. Ala, venga, ez dugu jateko goik, ez, ben. Jazta, esan dut. Aitana barkau, eh? Arrazoiak, abeide, a ber. Paula da, ba mas, zentrada, mas, eh? Paula, zara, espeiza bala. Ez, Paula da... Ez duna, ah... Eta Aitana da mas, a lo loko, zateana. Orduen, Paula gaskotan da... Ba, bueno, amaz puesta, ez da, amaz traka, eh? Hau ingo dugu, eta kilo. Agrano. Bai. Eta Aitana da mas, Bai, un poco improvisau. Bai, baina, bueno, bio zatela talentosa, que baina bat aukera horrekoa, no? Bai, komplementa duzia, gio, balantzie, bixena ez. Beste galdera. Ui, ama. Abanen baki ze elegiuko, bueno. Baina, baz pare jarrak ez dut. Begik, venga. Ze, zin. Nagore, alani. Azuri bixoi? Zein aukera dut. Ezan berdet? Bai, nagore. Bat, aparte berdet? Bai. Oin, derrepente? Nagore nera arreba da, bazta ere. Doin zui merko jan, igual. Jo, nagore gaitzen mau. Bixoka, jo, nik izin eta apartau bat. Alaba. A ber, jain berkot. Ojito palbo. Nola merdenik, jau. Rau? Que asko. Que asko. Artu. Baina, aparte den gotu, nagore iban. Seguro? Ez, porque nagore daukena zuko estako zu, eta zuko estako zu, estako nagorek. Osea, que... A ver, ba, hautez zuhor kubierto. Osa, que zuko la balanza, nahi zatizen da mundiala. Ikutzie bixoi. Hala, jazta. Bai, porque nagore iman dixo zuzuka, osea, asko, ez dut joan akuiko, zu izpaldea zinen jaixo. Osea, vamos, mundiala. Txei urten aldiki. Bueno, zein berda zu. Oi, que asko, de verdad, que asko, que va a hacer yo con esto? Jateko da, horiko. Jariko da. Ez que ez dinet, ez que ez dinet, asko. Ein, kubiertukin igual irikizu, gabe, barun zerra duken horrek. Zerra, benetakuen? Nozoko nire etxe janik ez dut, no, arraxin behin... Zer jango jo zura etxeko hoxe, beritxe! Arraxin behin xeak eta hola janik egiteko, ongo gula txuri-txurixeak. Asko, asko. Iriki? Zer, iriki, berda, zin jango. Ozu jana, lima zu jano, zoik, eh? Este jango, este jango, eta edera esan dut, niko izin berdatu nekin. Bordizkito bat. Venga, bordizkito, bordizkito. Jo, baya kompromiso. Nagore, zuretak itxena inai zau, nagore? Guste zu, eh? Giozate zu, inaizela kordatzen zurekin. Ai, madre, esta txika... Que asko. Zinet, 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 zin berda. Buena, no quiero. Ya está. Se acabó. Bueno. Ya está, ya, la sensación ya me ha quedado, eh? Bai, ese gusto zauken. Hola, karnixiko moroko, hola. Karnixixen zartzen zea, ba, hola. De vaca. Bueno. Venga, hini, hastu intzatzu, Iban. Bai, punitza. Zutu, etxea perfectu, Iban, eh? A ver. O, a ver, a ver, galdera leutu merda, a ver, zuhiltzako interesanti zein zengoan, a ver, hau, letorra mordu dauzke, eh? Oh, madre mia. Ez da motza? Ez, ez. Buko tamien kompromiso dune, pixket, hola, ostra, horitxe, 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 potolien hori. Ze, birikak. Horitxe, horitxe. Venga, birikak. Horitxe, bitxu, bitxu. Iba, preparau. Hola, Julen. Hola, Julen. Akordau zein da, bitzau. Baki zein da. Telmo Trenado, hau dia, youtuberrak, klaro. Otro bantz. Oto. Oto bantz, edo, ketokatzea izkitzua, klaro. Zan preparauz, ahi izta. Eder Pascual, eta zoiuna pringada, ordenatu bostu influenzer hauek, arrakasta gehien merezi duenetik, gutxien merezi duena. Duenera. Buah, arrakasta merezi. Euskeraz, naiz, celebrie. A ber. A ber, venga. Sincero izango gea. Telmo Oentxe bertan, hortik, arrakasta gehiena, merezi, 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 merezi. Ja. A ber, azkena jarriko nuke, sinceramente, sentitzen dut, azkena jarriko nuke, Eider Pascual. Ez da ez dauten zindan hori? Bueno,
Ondarreiko bat, Eder Pascual. Ez dut zautzen. Gero, autoban, zein da, autoban, gero jarriko nuke... Telmo Trenado. Ai, xe hori Madriden da ona. Gero, zumaiarra, zumaiarra. Bai, gero jarrikoet... Ola Julen. Gero pringada, eta gero autobans. Oso autobans, la que más... Bai, gustatzeatzu, asko. Bai. Arrakasta. Arrakasta. Merezi. Arrakasta daukena. Merezi. A merezi dula. Bai. Zene duzen, triunfo. Ya está, ma. Triunfo, triunfo. Bai, kitxo. Bueno. Hala, oh, mentxe. Bai. Da hori birikak ez jateatik, eh? Ja, buf. Hoi nere txat. Aipatu... Ai. Ez, lehenengo aukera emre. Hori, hori. Lele, ba, au, mentaliza. Ez ez usango igual, eh. Venga, jarriko izut jogurran. Jogurran, no, no. Hori, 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 venga, venga. Vale. Oxe. Aipatu jendeak, nitaz esan dizkizun, hiru gauza fuerteenak. Ja, bueno... Hormizte gauza ikut ditut, o imagine ditut. No, no, esan dizkitzutenak. Txarrak, txarrak. Esan dizkitzutenak, ja. Eh? Arpeire ez ditxi bezan, bat ere, arpeire. Aizu poliki. Ez. Vale, pues. Baina, unberre, baina... Baina, pensaut, imagine ditut, baina, bueno... Ez ezan berret? Esan ez ditxi behin, gauzu din bezala. Pues, eran. Ez ditxi bezan. Ez dauzun ere esan? Ez ditxi bezan. Ez. Nienik imaginazio ondusia daukate eta pensamentu letzet. Eta, klaro, hori ere da, momento bat ni horrati nahu zure onduen, brendetu moro. Bueno, erantzun berazun ez erantzun ber. Erdizka ez erantzun. Pero bueno. O era no erantzun. Bailo, bailo, tol golpe. Era iso, horrez nervioso gartza iraiz. Eran. Zizan dizten zureatik, ez que ezak zideak ordatzen, ezango zitio ben. Por ejemplo, zoru zeala. Bueno, no, a ver. Que estás hecho polvo y otras cosas más. Baina, bueno, ez izan, ez izan, berda. Eran berda o ez da eran berda? Hombre, erantzun duzu erdizka. Pixka, sorbito, sorbito. Sorbito bat eran berda. Bai, eran berda, sorbito bat. Bai, sorbito bat eran berda. Ah, pues que tentatzei, porque tiene... Jogurre da, natural. Un poquito de salsa. Venga. Azkenin nien ez amenz. Eraten zu kontik ez ez zure zerrejan, eh? Pentsa bengo, gero igual. O sea, que nik amendik en aurrera dana kontesta berdu. Ala, vega. O picanti doko neko gole, ez? O sea, terramento doko. Ez tauke. A ver, prao. Una, es que tiene un poquito de cuidado. Tau, estás que no sé. Picante, baño, bueno. Picante, esa tema una de la. Ala, ya está. Ya está, venga. Ala. Zu. Dicore su galería. Ostras. Ostras, a ver, a ver, a ver, a ver. Hau, zu edo, hau, txiki txikixe, eh? Anda, hau, txiki txikixe, Iban. Aukera hori lehenko. Hau, jan berde zehose. Hau, seguru, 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 jeniko zuela, Iban. Zehose. Iban, ah, bai, aukera zehose, baina, ja, el asunto, ah, repetio leike gauzek. Hau, zuk, hau, hau, eixo bineko zut. Bai. Bai, etxi. Hori polike da. Venga, ala. Iban, aita edo ni. Señores, señores. Eh? Aita edo ni. Hombre, badakit ni nire ditula nire ikesio, baina, bueno. Baina, aita hau ikustenekoa, orduan. Ja, gizajo, pues gizajo. Ez zioteran zungo. Gizajo. Eraringoet, jogurra eta wasabia. Que bueno. Hare gainero, jaikiko abetik enda, bueno, zango. Jo, bai a fundamento. Bueno, bueno, un poquito así. Jesus. Bueno. Exagerada. Esta es aquí. Ya. Bueno, oye, a ver si te vas a enganchar, eh. Ene, Iban, no te... Iban, ¿esto qué ha pasado, eh? Iban, qué burro. Hola, ¿real? Llama, ¿eh? Pobre, llama. Iban, chofri verde su, eh? Hola. Iban, de carpi españa, escucho suri suri. Hala. Ya te vale. Iban, cita va a tener más. Hoy que te sabré, eh? Marcha ni biltzen gabin, eh? Hombre, claro. Ni ya, nere, gauzo ya, sartze eski. Ure bezala. Eskerrak, ez du duten ikusten. Florero tako ure bezala. Eskerrak, ez du duten. Venga. Nere txanda. Ah, zurie, venga. Ze, interesante, el asunto. A ver, venga. Errez erantzun gozua. Asunto interesante, Iban. Ez que gubixo gondo zautze geha. Badakio. Hori zara, bihotza. Venga, bihotza zuretzat. Joi, ba. Ez, venga, txintxuiz. Kontestak izu, venga. Kontestau. Hau jarriko izu. Laranja zukua, tabaskoarekin. Gaina hor, dauke, tol zumillo behien akumulauta. Bueno, vale. Baina ez, a ver, esan. Nire YouTubeko kanala iztea. Izteakun. Iztea, ala. Zuk zure ia paindegia iztea. Hombre, nire pelek iso iztea, hoe? Se va. Porque es más interesante lo tuyo. Ah, la. Ya. Bueno, altura hoetan ya,
Ota maba osturte ilimusten egin egin ja, ja nahi ametiken gorein joa jendiki. Osea, nire iso zure kanalakin segiu. Baki jo. Ya está. Hala, se acabó. Punto pelota. Hombre. Pasaj he dicho. Esan dut. Zure txanda. Bate batek nahi limonera man peluke kolokala alquilatu. Hola, klienti, os quiero un montón. Baina ya zuekin nao, erra erreinde. Hala. Baki jo. Así, claro. Oin, segi juten eraman pelukeire, eh? Pues no, limabe. Nik ez egiten jorde riortzen, vale. Eh? Librez. Zanik esate bat bier, etzera geixo azalduko nire YouTube-ko kanalien. Peni hartuko eta... luke, peni hartuko luke, peni hartuko nuke. Ah. Bai, peni. Bai. Bai, porque me siento querida. Muy bien. Zure txanda. Nire txanda, a ver. Bai. A ver, venga, que ya. A ver, Iván. Ez leto. A ver, a ver. Zuri pinik usut, ez... Solido bat, eh? Gateko diadana... Likido asko zain. Horitxi, horitxi, horitxi. Hori, hori, interesantia, darki hori. Eh? Hori zertzen? Burmuina. Una, hori za mune bezala zin, munek, ez? Zin mune. Munek, izate zin, arkumin munek, izate zin, hola? Ez, zizien dako eskueraz, erderaz? Cerebro. Cerebro, haixe. Nimon hori, una izungoa, eh? Zuritxeko la. Aizan tabasku errepetitzen. A ber, hombre, Iban, eskue. Segi, segi. Zure eskue. A ber, Iban, bitu. Bai. Zare sozial guztietako follower guztiak galdu ala kuadrilako batekin harremana galtzea. Ha! Bueno, ni beles pentsako nuke, porque vamos dai, ni va aquí. Con la UNEC. Cuadrillego no. Relazio bagaldu. Hombre. Porque a ver, cuadrillan, vale, zemagea, amabi, amairu, batzuk, beste batzu baino. Tio. Osa, este tezango importantio, baino, azkerien beti daukazu, pues, amistadie bakexo batzuk inbestikin baino, orduan, pues, hor behien da duenetako bat galtzie, hainbeste urtetako, esfortzu eta geho YouTube-en eta zero zuzioletan, pues igual. Ai, ama, ze maltzurra gehau da nori, no? Oso maltzurra gehau da, baina baina igual du. Bai, baina garra honien, bate ben bezalako... Baina, a ber, batzuk badude, ez zikutenak ikusi daiken, tal, orduen, bueno. Ja. Barkau, eh? Barkau, barkau ez da zan berri, baina. Baina, baina ez berentazen pertsona batekin. En exacto. Eta ez da iko ikusten, orduen, bakitxo. Barkau ez da zan ber. Interesante. Azkena da gaina. Mari Pili. Una bomba. Bomba de relojería. Mari Pili. A ver. Buah, jarriko izuz burbuña. Pufa. Venga. Omni... Nola zeta karnibora. Ostia, pozun berde podo loguna. Takuten ez zirin izango itxe. Jolin, zatoz dana relaja, relaja. Ine. Bai, hau erantzun dugun relajoko zea. Atenzione. Bizitza osoa. Nere bideoetan azaldu gabe. Edo... Bizitza osoa, barazkia jangabe. Bueno, bizitza osoa, ja. Toda la vida, ya, eh? Ja, ja. Gizki, menbuero. Ez, ni barazki janda. Digo, saldure barazki monetxuke. Beti. Osa, naixo ez du bideotan ezagertu? Hombre, jo, eski ustela... Inoiz geixo ez, ni barazki xejateke hilingo, txeke? Pues puedes comer birika. Ez que zingon duke zure bideotan saldu, porque neretza barazki xeda osasun, eh? Benetan. Eta segundo pasatzen zuenerekin? Bai, baina ezingo nuke, porque lingo nitzeke. Iban, benetan, nik izan nuke jango barazkiak, nitzeke ezingo nahi zen bezala kotxeko, Osea, nahi zen zela koliflor bat jan, nerekin agertu baino bideotan? Ez que ezingo nuke jangabe edo zurekin posik, Iban. Benetan, porque jatezunak emateu posa. Vale. Jate mazuk gauzi txarra ematezu tristurie. Hoi aztaria. Ala. Eta, iazta. Minduta. Azken nareatzezako. Bina bada, baino lele losasune. Eta gero, bestie. Ez? Berdurioz balmea jaten, nire osasun garrixe, Iban? Aize. Eta ditzu zu, ez? Bada, berdurio jatez du jende asko, kez mui osasun txue. Ba, oso ba, bez, manturta rapatzik joen. Bale, bale. Bai, bere, oso hori da profundu, Hori da bene, benetako, Benetako, eta nik gauzik esan ditu, benetan. Ez balmea jaten... Pero pa que tokas, ez balmea jaten? Ez balmea jaten... Ah, kontesta dizutelako. Claro. Hombre, jan nahi balima ez du? Bitu, ez que ez naki jaz, zin bertza. Jan egin nahi balima ez du? Ja, kontesta dizunik arbi daukat, Iban. Vale, ba. Ez erten indi barra horretik. Eizu galerien. Ja lo siento. Azkena. Hori beha daukatela klarue. Bai, porque... Bueno, a ver, preparado, listo. Azkena, viva la Pepa, ves que bien. Jo, de maravilla. A ver, Iban. Ba. Ez hau izun izze pini bertuzten zuri. Jaz, likidu ez, hori ez dizu jarri. Aurik birikizu, hoxe berriz, Iba? Venga, pues, birika! Hortzaka hondi bat, horri, horri, birika di pulmoiek, ez? Bai. Zuk ondo dozko zu pulmoiek, ez? Mira, zu maravilloso. Ez zurretzen, ez? Badakizu ez tala erreberrez? Venga, ma. Badakizu, ez? Badakizu. Ibizizien ez letarra, eta nao lo más feliz del mundo, lo mejor que puedo echar la vida. En la vida he fumado un cigarro. Venga, hori li ezan du. He sido fumadora pasiva, claro, de la gente. Baina, bueno, a ver, bizitza osoa
YouTube gabe, ala bizitza zoa, mugiko horri gabe. Ostras. Pues birika for mi. Ni zuri mobiliek enduko liztukeen, mugiko horrak enduko liztukeen, pixket desente eban, eh? Porque... Ai, ama, eta en plan gelatina. Ja, ba, bueno, hori gelatina una menda, pal kartilago eta hola, Iban. Bai, eh? Bai, una menda. Bai, bai. Venga, ba, alo loko! E, hamen di konkizea, eh? Si, ezin amostu, hau. Bueno, si pagan bien, no? Ai, ama, gaina itxo, como... Ja, atxarrikixi. ASMR. Atxarrikixi, Iban. ASMR iberde burren abeste bat. Zer da hori? ASMR mikrofonuen zaratak itxe. Ah, bai, bueno. Ai, ama... Ez zure zan hori da, Iban? Betxu, zainek dauzke. Agustet jango hau dena, Iban. Ja, hombre, ez ki hori zin dezutra hau, Iban. Ufa, bihotza morko. Hori zin berdezu, a ber. Birika die, eh? A ber, mastika hola. Mastika montu ondo beste lehen digestan guzaz. Dola mastikako du beste mastikoko. Me lo trago. Ja. Iban, bai? Hombre, hau mastikau, ba, eh? Hori iran da gero, eta gero hori... Ze formako. Hori horatzu. Ba. Bi? Ya está. Es Iván. Es el Iván. Caigo, vaya, gusto charrado. ¿Y tú quieres hacer algo, Iván? Iván, favores, ¿eh? A mí dije eso comer, ¿dónde con siquiera? Iván. Se te... llama. O sea, estoy desmontando el chiringuito. Ay, ama, Iván. Ay, su. Este es bota, ¿eh? A todo esto, chistú de bota. ¿Está? Sí, con su conchi. Ez errez? Ez? Josuz, gero hori kakatan plut, eta jazta. Bai, ez tengo, eta jazta. Birgo izin, olaen berko dugu ladanok, ez? Bopaz petidea. Etxien, ataskautea. Bueno, ni beste galdera bat dengo izut, ama. Inoiz pentsau dezu. Bueno, aukera dengo beste jan. Bueno, hori txin. Inoiz pentsau dezu. Zure pelukexe iztie. Nerekin YouTube-en azaltze zehalako. Eta horreatik. Jendie jaztalako juten zure pelukeire. Ba bai, baina ez dena naiz bat ere damutzen, zurekin indetena youtuberren, eneri damutuko. Eta guztuan no ikinen izenakin, eta zaten importa pelukexi iztie, jendia ez dalako torzen, inbidioso bat dalako. Hala. Eta puto. Pum! Eta gito. Eta jazta, hori esan da, zu nire nariz da izan, jose galdetu, aparte? Zuri galdetu, bak, zela mutin mundiala. Hala, baina jazta. Bueno, bi musu ama, zita zitala, hala. Bi musu, bueno. Eta listo, bauxe izten da dana, eh? Eskerrik asko, bueno. Hala, gozen, venga. Hombre. Jarraik usta da hemen, nahi bene garzia. Ba, mundial izen da. Artiko, bueno. Hala. Gaztea.